larrialdi klimatikoan gaudela entzuten dugu eta badakigu gure munduaren egoera okertzen ari dela eta gainera gizakio garela horren erantzule. Baina egiten aldugu zerbait hori aldatzeko? Planeta osoko 7.000 milioi pertsonak, debagoienako biztanleak bezalako isurketak sortuko balituzkete, orduan 4 planeta beharko genituzke. Daukogun rekurso natural potentiena da eurixa. Zentral elektriko bat, gutxi gora bera oinatiar etxe bizitza gehienetara kontsumoa betetzeko lain sortzeko gaitasuna dakona. Urruti ikusten dugu guri eragingo ez baligu bezala, baina zer egin daiteke debagoiena klimatikoki neutroa izateko? Hori eta askoz gehiago gaur debagoiena eraldatzen erreportaje sortako 2. atalean. Nire ustez garrantzitsua da esatea, larrialdi klimatiko batetan gaudela. Coviden krisiak ezin dozku ahaztu arazi, larrialdi klimatiko oso sakonean barneratuta gaudela. Izen aldatu behar diogu. Ez da aldaketa klimatiko. Aldaketa klimatikoa gertatzen da eta gertatzen da era naturalean. Baina hori arintzen ari gara. Askozaz ere gehiago, geure isurketengatik. Orduan, beroketa hori, beroketa efektu hori da beroketa antropogenikoa, pertsonengatik. Aldaketa nagusi hauek gertatu ziren iraultza industrialean. Planetak 4.600 milioi urte ditu. Denboraldi guzti horretan, hainbat aldaketa egon direz. Aldaketa klimatikoak eta hainbat espezie agertu eta desagertu direz. Gu baino, burmuin askozaz ere txikerragoarekin, orekatuta bizi izan direz planetan. Iraultza industriala gertatu zanetik, sortu dugun garapen modeloa ez da jasangarria. Zoritxarrez gainera, aldaketa hori eragin dugunok, herri industrializatuak gara. Eta sortu dugun eta beroketa efektu horrek sortzen duen efektua ezberdina da, depende zein herrietan gauden. Orduan, ez da bat ere ekitatiboa sortutako arazoa. Debagoiena askotariko alorretan izan da eredugarria, baina datuen arabera larrialdi klimatikoari dagokionean ez da horrela. LKSek egindako ikerketaren arabera, munduko pertsona guztiek debagoieneko herritarrek beste CO2 isuriko balute, 4 mundu beharko genituzke aurrera egiteko. Halere, esan behar da debagoienaren egoera ez dela askorik aldentzen Euskal Herriko gainerako bailaretatik, baina bailara honek baditu bere berezitasunak. Hipotesien arabera, debagoiendarren karbono isurketek industriarekin zuten lotura, baina ikerketek garbi erakutsi dute garraioarekin daudela harremanetan batez ere. Zehatzago esan da, bailaratik lanera edo lanetik bailarara egindako joan etorriak eta industriaguneetatik sortutako trafikoa dira bailarako arazo nagusia klimari lotuta. Eredugarri dana debagoienan da oñati. Oñatiren energia elektrikoa, urjauzi batetatik dator, EBE eta Oñatiko udalak kudeatzen dutenak, eta izatez, energi hori guztiz jasangarria da. Oinargin egon gara, bertan banatzen da Oñatirako edo herrira doian energia, berezitasun badaka, ezta? Hori Oñatikoa da, zuena. Bai, izan geke alde hortatik herrineko berezia gala, izan be, azpiegitu eta instalazioak guriak izateaz bat, energi sorkuntzan be, herrixen bertan daku Oñatiko urjauziak deitzen duna, Oñatiko presa ezberdinetako ura batuta arginar elektrikoa sortzen duen zentral elektriko bat, gutxi gora bera oinatiar etxe bizitza gehienetara kontsumoa betetzeko lain sortzeko gaitasuna dakona. Ehunekotan zenbatekoa izango litzake? Urte osoko energia bataz bestekotik eguneko 60 bato esango geke dala oinatin sortzen dana. Egizera gero, udan euri gutxi egoten dalako gutxi sortzen dana, eta aldiz, negua eta udazkena izaten diala, epoka honak arginarra sortzeko.
Bai, hori urtetik urtera be aldatuko da, ezta? Eurixa eta egongo dira hor faktore batzuk aldatuko da bena. Horregatik, azkenean, energi saria dana lotuta egoten da, biharra baino energia gehiago sortzen duenean, urjauzitan soberakin dakun energia hori, guk sarera edo sistemara botaten du eta sistemara saltzen du, eta aldiz bertan nahikoa ez danien sortzen, sistematik erosiko ditzake oinetiko herritarren artean energia banatzeko. Euskal Herri mailan eta konkretuki Debagoienan daukogun rekurso natural potentiena da eurixa. Orduan oinatiko zentral honek sortzen dauena da, rekurso eskuragarri daukogun rekursoakin, guk kontsumiruten dugun energia propioa, eta kantidade handi baten sortzen da. Orduan, esan aldugu oinatiko urjauzixen proiektua dela, Debagoiena mailan energia berriztagarriak sortzeko daukogun rekurso edo proiekturik handixena. Bataz bestekuak kontuan hartuta, oinatik etxebizitzetan urte osoan konsumitzen dagoen 160 sortzeko gaitasuna dakola. Azkenean burujabetza energetiko esaten denean, urruntza begira dator, zuze gaitasun dakotzu, zure konsumoan arabera sortzeko. Eta hemen 160 bat oikiko da. Oin trantsizio energetikoaz berba egiten dan sasoian gaoz, energia fosilak albo batera laga eta bestelako energia iturri batzuk bilatzeko erronka dakau. Hori hola da neinean, zela irakurtzen dozu zuek dakazuen urjauzixen eta energia berriztagarrixen sistema hau? Bueno, nik usten dut, bere garaixan eusen urjauzi honek udalak erosi izanak, apustu hona izan zela, ezta? Azken finean, norbera energian inguruan hitz egiten duenean, beti aipatzen da, saiatu gala murrizten, baina murrizten bakarrik ez, behaitek konsumitzen duen hori sortzen. Ez dagoelako balio, beste nunbaiten energia hori sortuanak, kutsadura bat sortu aldauelako, eta orduan norberak saiatzen alde batetik energi burujabe hori izaten, beste inun ez daizen sortu zuk biharra dakotzuna, eta energi berriztagarria da neinean, alik eta kalte gutxien naturari egitea. Trantsizio energetikoaz hitz egiten dugunean, da zelakoa izango da bizitza, energi fosilak geure energi iturri nagusia izaten usten duten momentuari, ezta? Trantsizio hori jadanik geure nagusiek, geure herrietako nagusiek bizi izan dute, haiek bizi izan direz energi fosilen dependentzi hain handi hori barik. Ez badugu trantsizio hori egiten, geure herriek guztiz dependiente direz, bai Rusiako gaseari buruz eta bai ekartzen dugun petroleoari. Zuena izatiak daka beste abantaila bat eta esari esartzen bestelako sistema horren baitan. Ez dakit, konta eguzu pixka zela funtzionatzen daben, norberanak ez badira, zelan funtzionatzen dabe gainerako herrisek? Herritarren ikuspegitik antzera izango litzake, baina azpiegiturak beste herri askotan ez dira herrisanak. Oligopolio handizenak dira. Iberdrola, Endesa, Unión Fenosa eta hainbatenak. Oinatik bere garaixan, konpainia handi horreri ez zuten saldu, herrixan mantentzen dira instalazioak, eta horri esker esan geke, herritik kudeatuta instalazio horrek, inbertzioa beberdin gina, egoera oso honien dakula, eta bebaita gero udalari diru-sarrera garrantzitsu batzuk emuti zegoela, hainbat inbertzio urtean zehar aurrera eramateko. Bueno, ailegatzen gaoz, hone dia urjauzixak, ez da? Bai, oin hemen aldamenean ikusten duzuen eraikin honetan, sartzen dira Arantzazutik eta Araotzik datozen urak, eta bertan, urjauzi aditzen duen eraikin honetan, turbinatzen dira energi berriztagarria sortzeko. Bueno, ikusiko berzelakoa dan barrutik. Hori da. Energia berriztagarrien sorkuntzari eta banaketari dagokionean, Oñatik 100 urte baino gehiagoko historia du. Urjauzien bidez, herriko beharren 60% asetzen baitu. Bestetik, beste proiektu batzuk ere abian dira bailaran, esaterako komunitate energetikoak edota D2030 baitan HN-ak, ekitermikek eta arrasateko udalak etxe bizitza komunitateetan autokontsumorako fotovoltaikoak ezartzeko prozesua. Arrasteko udalak ikusten dauela, azkenean paradigma aldaketa baten aurrian gazela,
eta eraldaketa bat badatorrela, eta beharrezkoak diezela pausoak emuten, eta pauso horrek emuteko udala izan behar dela, hortan bidelagun eta nolabait errestu egin behar dagoela. Orduan, proiektu honek nahi dagoena da hurbildu energia berriztagarriak, kontsumitzaileetara, etxeetara, norbanakoetara eta batez ere bizilagun komunitateetara. Eta hor daukagu benetan erronka. Gu Arrasteko udal bezala, proiektu europear baten parte gara, beste Europako sozioekin batera, eta erronka da esandakoa, energia berriztagarri horrek gerturatzea batez ere komunitate horietara. Orduan guk, esrek honen baitzen badaukagu proiektu berezi bat, deitzen dena fotovoltaikoak etxean, eta honekin egin nahi duguna da errestu komunitate baten aukera izatia, teilatuan plaka solarren bitartez energia berriztagarriak ipini, eta nolabait, kooperatiba eredu hori baliatuz, komunitate horrek egitea inbertzioa, eta gero energia hori komunitate bizilagun horretara pasatzea. Eta etxe bizitza bakoitzak eukitzea aukera, bere etxean energia berriztagarri hori eukitzia. Nik ez nuke jakingo esaten mundua izango litzakeen gai energia berriztagarri xetek bakarrik hornitzeko, baina nik transizio energetikoan bueltan bakarrik ez nuke esango nondik sortzen dugun eta zer kontsumitzen dugun. Nik uste dut kontzeptu desberdinak deseraiki behar dugula. Lehenengo nik uste dut debagoienara ekarritxa, behar duguna da kontsumua murriztu eta kontzientzia garatu bebai nondik kontsumitzen dugun, ezta? Zenekin daukogun gure etxeko argindarran kontratua egin ja, eta ze modutan ekartzen duzkun energia hori etxera. Herriaren ahalduntze bat bai emun bida, ulertuta energia dela beharrezko ondare bat gaur egun, eta horren gaitxasuna edo erabakiak hartzeko ahalmena gure eskuetan, gaur egun ez dauen moduan, gure eskuetan egoteko aukera badaukogula, ezta? Orduan, hortik be, sorkuntza proiektuak sortu aldiez, kolektibuak herri mailan edo norberak bere etxeko autokontsumoak zentruan jarrita. Trantsizio berdea hortaz aretago dijoa. Hor ekonomi zirkularra sartzen da, hor ekonomi berdea sartzen da, hor sartzen da nola balore eman diezaiok egun isurketen murrizketari. Eta hor karbono kreditoak eta beste hainbat elementu sortzen direz. Geure ekonomi berriak ez dezala bakarrik geure kuenta de explotación edo geure barne produktu gordina neurtzeko, baizik eta neurtu ahal izateko, nola zelako inpaktua izaten ari garen inguru giroan. Aldaketa gutariko pertsona bakoitzetik hasten da. Lehenengo geure bizilekuetan, bizilekuak izatez Europa mailan direz energi gehien kontsumiten duten sektorea, eraikuntzak industria eta garraioa baino inpakto gehiago dekote Europa mailan. Geure lehenengoko inpakto lekua da geure energi ereduak geure etxean, geure familiekaz eta lehenengoko aldaketa geugan dago. D2030 garapen iraunkorrerako sarearen erronketako bat da 2050 urterako debagoiena klimatikoki neutroa izatea, eta horretarako erreportaje honetan ikusi dugun bezala argi geratu da norbanakoengandik hasi behar dela bidea, ekintza txikiek eragingo baitituzte benetako aldaketak.